Kaixo, hemen gaude Euskararen alde, gaur Euskara salbatuko dugu. Kaixo, Gabon. Kaixo, Gabon. Zer moduz? Oso ondo. Miau, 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 miau. Aize! Nora zoaz? Zer mola, Laura. Zer egin gauzu gaur? Gaur korrikatazuk, Nik zurekin karrika. gaur bakarrik. Eta beste inoiz ez. Zer moduz? Ondo, hemen. Korrikarako prest? Ez. Nikia korrika egin dut herrian, nikia poteatzera nator eta juergara nator. Non zara korrikalaria? Arabako herririk politena, Vitoriano, zuia. Bueno, kaixo, zer modu zaude? Oso ondo, ederto. Ze asmo daukazu gaur korrikarako? Bene alde sarrera heltzen denean korrika pixot egin, eta listo. Animatuko zarete gure kilometrora? Agian bai, segu hor inguruan ibiliko gara. Berria kontatuko dizuet. Kilometro hontan gaude Arabako alea, geu, elkartea eta Lazarraga kultura elkartea. Anondi joango gara? Aldapan gora, tipitapa, poliki. Kaixo, zer modu? Zertzara? Egia esan behar dut. Egia, ezin ere alabatxuak. Eta zer ekarri duzu hemen? Hau da, inurriko banderia. Minbizian aurkako talde bat, venga. Vale, zuri animetako, zuri animetako. Eskerrik asko ma. Provisio batzuk ekarri ditu. Ai, txokolatina bat. Ireki eta ikusiko duzu zer den. Agian beharko dugu. Oxigenoa. Oi, ai, ambulantzia dator. Kaixo, babazo. Kaixo. Zer modu zaudete? Oso ondo. Euskara zarete? Bai. Bai, asko. Claro garen. Euskara nahi dugu izan. Bueno, ez da guainarri. Korrika zarete? Bueno, Laura, hau da gure azken aldapa, benetako aldapa igo baino lehen. Ai, ze berotu, venga. Xia. Bueno, Arabako balea, bealea. Zuek egiten duzue Gasteiz euskalduna. Aizea, Laura, gora dekutu hori! Guapísimas! Eta astindu arrotasun. Arabako produktua, Arabako podcasta. Eskerrik asko!